Bideo honetan logaritmoak lantzen jarraituko dugu. Propietateak hain zuzen ere. Lehenengo propietatea, biderkadurarena eta zatidurarena. Biderkadura baten logaritmoa bere biderkagaien logaritmoen arteko batura da, baina ikus dezagun adibide konkretu bat. Guk 32ren logaritmoa bi oinarrian aztertzen ari bagara, 32 hori biderkadura moduan edo biderketa moduan idatzi dezakegu, adibidez 4 bider 8 bi oinarrian. Beraz badugu hemengo biderketa hau izango litzateke. Hori beste modu batera adierazi daiteke. 4ren logaritmoa bi oinarrian, hau da biderkagai honen logaritmoa bi oinarrian, gehi beste biderkagaiaren, hau da 8ren logaritmoa bi oinarrian. Konprobatu dezagun adibide honetarako hori betetzen dela. 4 bider 8 32 da. Eta 32ren logaritmoa bi oinarrian, bi ber zenbat egin behar da 32 lortzeko, bi ber 5. Beraz, logaritmoaren emaitza 5 da. Bestalde, 4ren logaritmoa bi oinarrian, bi da. Eta bestetik, 8ren logaritmoa bi oinarrian, 3 da, da, bi ber 3 egin behar da 8 lortzeko. Beraz, kasu honetan, bete egiten da. Ikus dezagun orain, zatiduraren logaritmoarekin zer gertatzen den. Zatidura baten logaritmoa, zatikizunaren logaritmoa, ken zatitzailearen logaritmoa da. Baina egin dezagun ere, hemen ere adibide errez bat. Demagun, zatidura bat ematen digutela. 4 zati 32. 4 zati 32ren logaritmoa bi oinarrian, beste era honetara idatzi daiteke. Zatikizunaren logaritmoa, hau da, 4ren logaritmoa bi oinarrian, ken zatitzailearen logaritmoa bi oinarrian. Ikus dezagun bi gauza horiek berdina direla. Horretarako fijatu zaitezte 4 32ren simplifikatu daitekela. Eta 4 32ren idatzi beharrean, 8rena idatziko dugu. Baina ikusten duzu 8rena ere beste modu batera idatzi daitekela. 8rena idatzi beharrean hemen bi ber 3 idatzi dezakegu. Hemen bi ber 3 idatzi daiteke. Bi ber 3. Eta bat zati bi ber 3 idatzi beharren ere, bi ber 3 zenbakitzailera bidali dezakegu. Zelan? Bi ber minus 3 idatzita. Bi ber minus 3. Eta zein izango da logaritmo horren emaitza? Hau da, bi ber zenbat egin behar da, bi ber minus 3 lortzeko. Minus 3, noski. Beraz, minus 3. Aldaketa horiek ikusi genituen lehenengo bideoan, bai? Beraz, hemen erabili ditugu. Ikus dezagun hori, alde honetan eta bigarren atalean ematen duena berdina dela. Biren, hau da, 4ren logaritmoa bi oinarrian bi ber zenbat egin behar dugu 4 lortzeko, bi ber 2 egin behar dugu. Ken, bi ber zenbat egin behar dugu 32 lortzeko, 5. Eta ikusten duzue, bi ken 5 minus 3 dela. Bigarren propietatea. Berreturak eta erroak. Berretura baten logaritmoa beste modu batera idatzi daiteke. Berretura horren berretzailea bider berreturaren oinarriaren logaritmoa. Baina ikus dezagun adibide bat. Demagun, 9 ber 4ren logaritmoa 3 oinarrian dugula. Logaritmo hau beste modu batera, propietatearen arabera, beste modu batera idatzi daiteke. Berretzaile hori, bider, 9ren logaritmoa 3 oinarrian. Konproba dezagun adibide errez honetarako hau bete egiten dela. Ikus ezazue, 9 ber 4 idatzi beharrean,
bederatzi hiru berbi da. Eta hiru berbi berlau, hiru berzortzi da. Beraz, hiru berzortzi idatziko dugu hobeto ikusteko. Hiru berzortzi. Eta hiru berzortziren logaritmoa hiru oinarrian hiru berzen bat egin behar dugu hiru berzortzi lortzeko. Ba, sortzi. Berdin, ikus dezagun bigarren atal honetan zer gertatzen den. Bederatziren logaritmoa hiru oinarrian hiru berzen bat egin behar dugu bederatzi lortzeko, ba, hiru berbi. Beraz, logaritmo horren emaitza bi da. Eta lau hori aurretik biderkatzen jarrita, lau bider bi, sortzi, bete egiten da. Ikus dezagun orain, erroetarako zer gertatzen den. Erro honen logaritmoa bat zati errotzailea bider errokizunaren logaritmoa da. Baina egin dezagun, kasu honetan ere, adibide bat. Demagun, 81 erro laugarrenaren logaritmoa hiru oinarrian aztertzen ari garela. Hori nola idatzi daiteke bestera batera. Ba, jarraituko dugu hemengo adierazpena. Bat zati errotzailea, eta gure kasuan errotzailea lau da. Bider errokizuna 81 da, beraz, bider logaritmo, hemen 81 errokizuna, eta oinarria berdina jarraitzen du izaten. Eta orain, ikus dezagun, ia hori betetzen den adibide honetan. 81en erro laugarrena, hau da, ze zenbaki egin behar dugu 81, ze zenbaki egin behar dugu biderkatu 81 lortzeko, ba, hiru, bider hiru, 81 ematen du. Beraz, honen emaitza hiru da, eta nahi baduzue idatziko dugu. Horren emaitza, erro laugarren horren emaitza hiru da. Hiru. Eta zein da hiruren logaritmoa hiru oinarrian? Ba, bat da, argita garbi. Orain, egin dezagun hemengo hau. Laurdena bider hiru berzen bat egin behar dugu 81 lortzeko. Hau da, 81en logaritmoa zen bada. Bada, lau. Hiru berlau egin behar dugu 81 lortzeko. Hemen lau. Eta ikusten duzuenez, laurdena bider lau bat da. Hemen lortutakoa. Beraz, adibide errez honetarako ere, betetzen da. Hirugarrena. Propietate hau nahiko erabilia izan ohi da. Oinarri aldaketarena. Ikusten duzue, hemen oinarriak aldatu egiten direla. Hau da, batzuetan oinarri bati dagozkion logaritmoak ezagutzen ditugu. Kasu honetan oinarria da. Eta nahi duguna da beste logaritmo bat kalkulatu beste oinarri batekin. Demagun, biren oinarriak dituen logaritmoak ezagutzen ditugula. Hau da, adibidez, 74en logaritmoa bi oinarrian, 32en logaritmoa bi oinarrian, 8en logaritmoa bi oinarrian, eta bar. Baina denak bi oinarria dutela. Eta guri galdetzen digutela, ia zein den, adibidez, 74en logaritmoa 8 oinarrian. Egiten dugutena da, oinarriz aldatu. Guk ezagutzen baldin baditugu, bi hoien, hau da, bai honen eta bai honen logaritmoak bi oinarrian, orduan hau ere kalkulatu dezakegu. Beraz, gauza da, oinarri baten logaritmoak guztiak edo zehatz batzuk ezagutzea, eta ondoren beste oinarri batekoa kalkulatu ahal izatea. Kasu honetan, zelan idatziko genuke hemengo hau? Ba, honi jarraituz, hemengo honi jarraituz, hau 74 da eta hau 8 da, orain gu beharko duguna da 74en logaritmoa, baina beste oinarri ezagun baten, adibidez, bi oinarrian. Beraz, hemen idatziko dugu 74en logaritmoa bi oinarrian. Zati, eta hemen zer idatzi behar dugu? Oinarri berri hori,
Hau da, bi oinarria, ezaguna den oinarri hori, eta hemen 8, eta 8 da, lehengoko oinarria, hemengo 8 hori. Ikus dezagun adibide honetan hori bete egiten dela. Ikusten duzue, 74ren logaritmoa 8 oinarrian 8 berzen bat egin behar da 74 lortzeko? Ba, 2. Hemen, 74ren logaritmoa 2 oinarrian 2 berzen bat egin behar da 74 lortzeko? Ba, 2 ber 6 egin behar da. Eta hemen, 8ren logaritmoa 2 oinarrian zenbat da? Ba, 2 berzen bat egin behar da 8 lortzeko? 2 ber 3. Eta 6 zati 3 2 da. Beraz, ikusten duzue, hemen ezagunak izan behar dira oinarri jakin batean logaritmoak, beste oinarri batetako logaritmoa kalkulatu ahal izateko. Orain zuen kontura, ikusitako propietateak erabiliz, honako eragiketa hauen emaitza kalkulatzea. Lehen da bizi, fijatu behar zarete, batuketak edo kenketak edo zer diren, eta azken emaitza eman behar duzue.